Iñaki, Inés, Iñaki Arregi, Iñaki Arregi, Iñaki Arregi, eta Iñaki Arregi. Beraz, 6 botu Iñaki Arregi alde, eta 4 Inez alde. Momentu baten egetzek hartuko dugu hitza. Bilduko udal talde moduan, maiatzaren 26-ik ona eman dian pauso edo eman bidia. Batetik kontuan hartu behar da, maiatzaren 26-an, Mendaroko udal hauteskundietan, Mendaroko Bildu 451 boto atera zitsuala, eta lehenengo izarra izan dela Mendaroko udal hauteskundietan. Gainera, 451 boto horrekin inoiz, Mendaroko udal hauteskunde batzutan, alderdi batek eukidaban bigarren babesik handixina izan zen hori. 2003an MT-ik 500-etik gora atera zitsuela bera izan zen lehenengoa. Hala ere, ikusi dugu gaur hemen, Arkatien aukeraketan, PNV-ko eta PSOE-ko zinegotzixen alkarra hartutan, PNV-ko hautagia aukeratu da bela aurrengo lautetan Mendaron alkate izateko, pixkat gure kandidatura baztertuz. Eta, guk gauza bat zan nahi dugu, gure gaude indar txikixo bat elkartu eta indar handixo bat desplazatzean kontra orokorrean. Pentsatzen dugu baldintza batzuk betetzen dienean, hori zilegisa dela, ez legezkoa bakarrik, legezkoa bada, baina legezkoa ez gai, zilegitasun bat eukileikela baldintza batzutan, ez? Baina, pentsatzen dugu, hauteskunde honetan eta batez ere maiatzaren 26-ik ona egondan prozesu horretan, zilegitasun hori ez daukala gertatu denak ez. Eta azalduko dut, zergatik esango dut nire ustez arrazoi nagusia zein dan, seguru asko, dano jakinak gainean egon gozaten arren, zeneiko prozeso publikoa izan da, eta medio eta periodiko guztietan oso evidentea izan da zer gertatu den, ezta? Garbi dagoena da, hemen Mendaro eta Eusko Alderdi Jeltzalea eta PSOE-en artean irudikatu daren akordio hau, inondik inora ez da Mendaroko taldien arteko inongo akordio baten frutu. Periodikoetan eta oso garbi ikusi da zein izan da jokua, eta partidutako ejekutiben arteko kromo trukaketa baten baitan kokatzen da akordio bat da, denek oso garbi onartu digute guri, egon gehan hauteskundien ostian, bai Mendaroko EAJ-arekin, eta Mendaroko PSOE-ekin ez, Mendaroko ez dago PSOE-erik eta, baina Mariko Zuteliariarekin komunikatu gehan, oso garbi aurdan posturia da, Mendaroko asuntoak ez daukala inungo zerikusirik erabaki honetan. Izan da, goza bat goitik etorriko zeriku erabakia, eta gure erabaki hori beteko dugu, eta hori da mendabana. Orduan, garbi dago, hau ez da Mendarokin zerikusisa daukan ezer, ejekutibetan, goixan, ez dakigu Bilbon edo Madriden edo nun erabakitako akordio bat, herri modu sistematiko baten aurrera eramango dana gaur herri askotan, askotan jendean borondatean kontrako guzti. Orduan, batetik hori dago, dala akordio bat, Mendaroko interesak ezertarako kontenplatzen ez dituena, igual herri handixoak baseuzek intoko da, baina Mendaro bezalako herri txiki batek, kromo truke horretan, ez dauka inungo pixorik, eta da, are gehiago esango nuke, nik zalantza dauzkat, Mendaroko EAJ-ko taldia eta Mariko Zaren artean inungo aktu emanik egon dan akordio hau eman dain. Oso garbi geratzen da hor, Mendaro zelekutan geratzen da. Eta Mendaroko herritarren zera. Are kontu importantioa dana, udal hauteskunde batutan nun, herri bakoitzeko gauza partikularrak eta kontuan hartu biharrekoak izango horiaken, eta benetan horre irantzun bat emateko hauteskundia dian herri hauteskundea. Baina ikusten denez hori ez da ezertarako kontan. Gainera badago agravante bat Mendaron, beste herri bakanen batzutan gertatu den bezala, eta da parakeidistaren agravante. Mari Joseko Zugarria saltzen zaban, garren demen dela hauteskundia baino lehen intzuen elkarrizketaretan, bera parakeidista da bezala zatorrela Mendarora. Eta horrekin izan egin zaban azan, azkenean berak kanpokoa da, Mendaro ez du zelten, ez du
Mendaroarekin inongo relaziorik eduki inoiz, ez du interes berezirik eduki, eta hona aurkeztu baldin bada izan da, seguru asko partidotik eskatu diotelako, eta partiduari zerbitzu bat egiteagatik. Hau da, ez dator Mendaroaren interesen lan egitera, dator partidaren interesen alde lan egitera. Besteak beste, Mendaroko zinegotzeonek kromotxo bat da, gero ejekutibetako akordioetarako kromoturte horretan parte hartzen. Hortan ikusten da pixkat gauza gula funtzionatzen da. Eta, bestaldetik PNV-ren jarrera ere, etxak zuzen egiten, azkenean, Eduetik datorren paktoa Mendaroarekin zer ikusirik ez daukana onartzen du, eta gainera hautagaitza uzten du, Mendaroarekin zer ikusirik edukiez, inondik inora ezagutzen ez dabana, eta segurazko interes berezirik ez daukana Mendaroan zer berezirik itxeko. Olako persona bateren esku uzten danean, Mendaroan dauden bi alderdi politiko nagusien arteko zeinek aukeratu da, eta gainera aukeraketa danean, jendiak boto gutxien eman dizkiona, hola itxen, gauzak, hozat hauena, legezkoa da, zilegitasun gutxi dauka, Horen aurrian guk, dagokigun bezala, oposizioa pasatuko gara, boste zinegotzirekin, 451 botok ematen diguten zilegitasun eta duintasun guztiakin, eta zalantzarik ez eduki, guk oposiziotik ere, Mendaroan alde lan egingo dugu. Oposizio eraikitzaile bat izango da guria, eta Mendaroarentzako positiboa dian neurrixetan beti kolaboratzeko preste gongo gara, zalantzarik ez eduki. Hala ere ulertzen dugu, Mendarotarrak emandako babesa, horretarako izatiaz gain, oposizio sendo eta zorroz bat egiteko ere badala, eta horretan ere jardun gure, eta hori esan ez teik ez. Eskerrak eman nahi dizkiot 8 urte hauetan guan konfidatza jarri duten guztiei, eta nola ez Mendaroko herri osoari. Niretzat esperientzia oso baikorra izan da. Eskerrak eman baitza ere udaletxeko langile eta teknikuei orokorrian, bere egunerokoan azaltzen duten profesionaltasun guztiagatik. Zuen eskutik pila bat ikasi dugu. Eta azkenik, eskerrak eman, nola ez, nire taldekide izan diren guztiei, nire familiari, eta batez ere nire narrari, 8 urteko bidai hontan emandako babes guztiagatik. Eskerrik asko. Suerte eta zuri gaitza. Mila esker. Guzti hori, eta, pixkat, adira humo naiz, enentzak izan ditzugun batzuek. Esaten du, Mendaroan ez dagoela PSOE. Botu batzu badaude, orduan ikusten dut PSOE badagoela. PNV-ek esan duzu ez duela kontratero eduki Maria Jose León. Ikusten dut, hori izan dut pixkat itzien biharko gendukela, egon dan, ez dan, eta zigotatzen zut, egon da. Eta gero, interes berezirik ez dauzala, Maria Jose, nire ekonez berbetan, interesa badauka. Ez da egitxe berezirik daukan, interesa badauka. Eta etzaizuela ondo iruditzen, kromo aldaketa hori, eta bar. Ustete egiak hori onartzen duela, eta seguramente Durango aldian ere batu batzuk ez diez konforme egongo, baina hamen nola gertu da, analderantziz, eta egiak egiten duditzen. Eta, horren ondorio, egiak bat esan dutxut, eta emandako gure talde lanean konfiantza dutenak eta sinetzi dutenak. Mendarotarrak guztioi. Eta ohorea eta erantzukizun handia da niretzat, eta Mendaro eta Mendaroentzako arkete izan.
hauteskunde programa baten proposamenak izan dira. Baina, hemendik aurrera, realitate bihurtu beharko dituguna. Eta hitzetik ekintzera pasatu beharko duguna. Hori beti ere errespetuz eta elkarlanean guztion artean. Eta, bueno, gehiagik luzatu gabe, hori da nire proposamena. Lana, eta elkarlanean, espero dugu, lanak eta mendaro pixkat, aurrera dutzean, hobeto txuo eta mendarotarrak hobeto bizia izan, uste hori guztion gogu eta beratu. Besteik gabe, eskerrik asko da noi eta egongo. Bai, mesedez, bai.